iazko azaroaren 16an, egin genuela herri libre bat Euskal Herriak erabaki mobilizazioaren deialdia. Ez genuen bakarrik egin, 100 gora lagunen atxikimendua egin genuen, datorren ekainaren 7an Bilbon mobilizatzeko deiari dei eginez. Aurrera egiteko garaia dela genion deialdiko agiriaren izenburuan. Herri gisa aurrera egiteko garaia dela diogu gaur ere. Euskal Herriko gehiengo zabal baten uste sendoa da, eta ez gurea bakarrik. Hori da deialdia plazaratu genuenetik, joan den azarotik ona hain zuzen ere, egiaztatu al izan duguna. Herriz herri egiten ari garen aurkezpenetan, eragile ezberdinekin, izaten ari garen bileretan, eta eragile ezberdinen adierazpenetan, egiaztatzen ari gara uste hori. Orain da momentua aurrera egiteko. Orain da Euskal Lurraldeetako estatus politikoa berritu eta erabakitzeko ahalmen handiagoa lortzeko unea. Burujabetzaren bidean, urrats sendoak egin eta ziklo berri bat irekitzeko momentua da. Une politiko honetan, burujabetzaren auziari heldu beharra gogoeta partekatua da Euskal Herriko eragileen aldetik. Burujabetza handiagoaren beharra batzen gaituen aldarrikapena da. Are gehiago, nazioarteko egungo testuinguruan, Europa osatzen dugun herrialde eta naziook une kritikoa bizi dugu. Mundu mailako potentzien arteko tentsio testuinguru honetan, Euskal Herriak ahots eta ikuspegi propioa behar du. Herri gisa, aitortza izatea eta erabakitzeko eskubidea erabiltzea ezinbesteko baliabideak dira. Badaude, zenbait gai eta zenbait erronka, herritarrok eta herritarron ordezkariak bereziki kezkatzen dituztenak, lehentasunezkoak diranak bestalde. Eta batzuk aipatzearren soilik, osasungintzaren hobekuntza, etxe bizitzarako eskubidearen bermea, industriaren defentsa, euskararen bizi berritzea, berdintasun politika eraginkor eta eraldatzailearen beharra, eta gutxieneko soldataren igoera aipatu daitezke. Adibide batzuk baino ez dira. Herritarren kezkak, arazoak eta lehentasunak askoz gehiago dira. Gai horiei heldu eta konponbideak martxan jartzea garrantzitsua da, jakina. Baina aldi berean, beste gogoeta bat egitea ezinbestekoa da momentu politiko honetan. Autogobernu maila koska bat gorago jarrita, hau da, erabakitzeko ahalmen handiagoarekin eta burujabetza osoarekin ezaldiogu hobeto eta baliabide gehiagorekin erantzungo erronka guzti hauei eta etorkizunen etorriko zaizkigunei. Bistat da baietz. Ekin diezaiegun egin beharrari. Balia dezagun aukera herri aitortza bermatzeko. Euskarari lurralde osoan dagokion aitortza osotik hasita. Balia dezagun momentua etorkizuna eraikitzeko erabakitzeko eskubidean oinarrituta. Duela gitzi, joan den otsailaren 12an, Euskal Herriko lurralde ezberdinetako agintari eta ordezkari politikoak elkartu izan dira Baionako mugaz gaindiko topaketan. Bertan, hitzaldi interesgarriak entzuteko aukera izan dugu. Batetik, herri bakar batean existentzia berresteko historia, hizkuntza, kultura, ohiturak eta balioak partekatzen dituen herri bat garela baieztatzeko. Bestetik, lurraldeen arteko lankidetzaren beharra azpimarratzeko. Baita, egungo egitura juridiko-administratiboak sortzen dituzten desorekak, mugak, gabeziak, oztopoak eta ezintasunak aipatzeko ere. Lankidetza eraginkorrago egiteko, tresna juridiko berrien beharra
eta Europako funtsak Euskal Herriko lurraldera egokitzearen beharra ere aldarrikatu ziren. Halaxe da, herri bat gara eta Euskal lurraldeen arteko kohesioa eta lankidetza sendotu behar ditugu. Herri gisa ditugun erronkei hobeto erantzuteko. Eta gure lurra, hizkuntza eta kultura behar bezala zaindu eta defendatzeko. Horregatik, guzti horregatik, uste dugu orain dela momentua aurrera egiteko Euskal Herria egituratzeko norabidean. Bada garaia, banaketa administratiboak esarritako mugak gainditzeko eta herri gobernantza berri bat eraikitzeko. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da. Baionako mugaz gaindiko topaketan, parte hartu zuten agintari eta ordezkari politikoak gonbidatu nahi ditugu gaur, hain zuzen, ekainaren 7 izango den herri libre bat Euskal Herriak erabaki mobilizazioan parte hartzera. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, aleginak batu behar ditugu eta eragileek, erakundeek eta herritarrok batera bultzatu behar dugu, baita kalean ere. Libre izan nahi duen herri bat garela ikustarazi behar diogu munduari. Goazen elkartzera, ekainaren 7 Bilboko kaleetan. Mobilizazioa behitik gora antolatzen ari gara. Gure eskuren herrialde batzar irekiak egin ondoren, herri libre bat mobilizazioaren aurkezpenak herriz herri egiten ari gara. Eta herri libre bat taldeak sortzen ari dira herrietan. Mobilizazioa antolatu eta dinamizatzeko. Herri baten zorian, herritarrok eta herritarron eginkizuna funtsezkoa delako. Dei egiten diegu, herritarrei parte hartzera talde hauetan eta dinamikaren indarra zabaltzera. Dei egin nahi diegu herritarrei, oraindik talderik sortu ez diren herrietan, herri libre bat taldeak osatzera. Denon aleginari esker lortuko dugu ekainaren 7 ziklo politiko berri baten hasiera irudikatuko duen mobilizazioa gauzatzea. Arteza